Elena Irureta denean moldatzen da ongi, aktore lanetan bai, baina aurkezten ere bai, gazte denboran musika saio bateko aurkezlea izan zen. Ez dakit zer esan, Gabon ala Arratsaldeon. Ze kalera begiratu eta oraindik argitasuna ikusiz, zaila egiten da Gabon esatea. Neri gustatzen zaizkit egun luzeak, baina bestalde urteko gaurik ederrenak, laburrenak izatea ere, lanean dabiltzanak asteburu oso aurretik. Eta gu, asteburu horri hasiera emateko, musika eta bideoak eskainiko dizuegu. Ez da normala izaten ikusiko dugunaren bezalako musika entzutea azken aldi honetan. Kontzertu baten zatia ekarri duguna. Eta ile motzaz agertzen dena, Ian Anderson. Garai bateko flautista jiboa dela sinistea zaila egiten da, ezta? Badakit, baina bera da.